Arratsaldeon Pagadi jauna. Atxaldeon, anoi. Atxaldeon. Ze itxura ona duen gaur ere Pagadik, Gaur, usoaren soinekoarekin mundu guztia zeratuta, baina euk ere oso... Bai, bastante elegante, dano, Bai, baina jartxe oso tonuan zera daude. ekarri du. Bai, eta kolore pitin bat ekarri duk mai honetara, ze beltzez jantzitako gizon emakumeen maia ematen Igual, dik. atzetik gorrilla data, igual buelta eman da. Hori da. Bueno, gaur bakizu, azaroak 22 dela, eta Kennedyren hilketaren 50 urte diela. Ai, ba. Bai, bat egizue beti konspirazioa da hola, esan duela beti, seguruz dala Lijarri Osoa, edo zein izan dan. Eta bueno, nik hain urrutiak junga bere hemen konspirazio batzuk investigatu nahi nitun. Beraz, gaur, orain, konspirazioak. Bedi gure laguna zan, anai bat bezala, askatasunaren Bueno, abesti politasko entzuten egea. Bai, Bai. bai. Zenbat urte dituen abesti honek, Taldia Erlak. Erlak. Bai, Erlak. bai. Kezkakatu zaitan Lijarri Oswaldek abesti hau entzungotezun, jo, Warren komisioan azalduko tezan. Oswald zein den? Ez zira denbora asko ikeman. Pagadiren uste izango da orduan. Lehenotik. Oswaldek hau entzun zuela, eta horregatik egin zuela, gero zera. Bueno, Kennedy alde batera utzita gure inguruko konspirazioetara. Hemen imaginak galdera badauzkau erantzunik gabeta. Behon deiala. Lehenengo galdera, ikusentzuleak, zergatik dirudi izebak edo amonek hilobei paga ematerakoan droga edo kontrabandua pasatzen ari diala. Hoize, hemen Xabier egin duen bezala, keinua, ez da, baudauko argazki bat ola pixkatola froga bezala dana, hemen edadeko pertsona baten eskua ikusten ari gea, eta gazte bati ematen diola hor, tapatuta 50 euroko zea. Berdin maten dia gozokiak. Bai, gozokiak bai beti iskutun hortxe, mateu hortxe, heroina edo estasia pasatzen nahi diela, eta... Eta 50 euro. 50 euro dia, eta zuk nahizun gauzetan gastatzeko, esateko. Ja, baina hori gurasoek ikusi ez dezaten edo konspirazio puntua badu horrek, gurasoek ez dezatela jakin, ez? Alaxe izatea. Ja, konspirazioa, bai, tira, oso ondo pentsatua, oso ondo bilatua konspirazioa. Aurra beti gaizki ezitzen aizeat eta kapritxo guztiken baten nola. Bueno, beste galdera badaukau, da zergatik autobus geltokian zigarro bat piztu orduko autobusa iristen da. Bai, ni erretzailea naiz, hemen txingoak armaiotik atako naiz. Ez da, erretzailea naiz, eta beti hemen Donostin hartzen dendik autobusa, zari zentrorako txiekin ezin dalako sartu, jakingo dezuen bezala. Kontrato indefinidu eta tokila Donostin aparkatzeko gauza imposibilia dia, eta hortxe betik geltoki naonian, tak, zigarroa piztu eta autobusa etortzen da. Hauxe proposatzen deu. Jendiek erretziei usteko eta dirua aurratzeko. Fumar mata eta lako gauza jarra beharrian, ez piztu badartorra autobusa. Tira, izan liteke... Konponbidea. Ja, erretzari usteko kanpaina honetan, beste mezu bat, humore geixiagorekin, eta gainera oso praktikoa. Bai, aurrezteko, bai osasunantzako. Eta bueno, beste galdera bate badaukau. Euskal Herrin batipat, zergatik jartzen dizkiete arategiei gizon izenak. Jose Mari Luismi. Bai, alaxe da, oso ondo esan ez. Ikusi hementxe daukau dokumentua, ez da, hementxe Inazio arategia, Imanol arategia, Josena Karnizeria Antonio, nahi hor kezka bagatzezek, ez dakit ze kristota da. Arraindegietan emakumen... Bai, goize, spoiler bat indit Xabier gointxe, eta, oide, zergatik arraindegiek beti emakumeen izenak ematen dituzte, eta proban hemen daukau, oso ondo. Oso, bez, Kontxi, Belen, Beni, Itziar, Jaione, Itxaso, Carmen, Mertxe... Segula ez zitzaidan hau buruti pasa, baina Pagadi oso ikerketa ona iruditu zaita, de la maza, zuri ja buruti pasa zitzaizun hau, Nik segula enuean erreparatu kontu honi. Bai. Gure idiosinkrazia dela. Bai, gure izaera da, edo honela eginda gaude, ez? Arategiak gizonen... Eta dana izenen bidez, Bai, dana izenen bidez, bai. Ez da karnei peskau espresio hortik etorriko dan, eo... Airean usten dut da. Airean. Segidezagun konspirazioen ikerketa honekin. Bai, etxien gaudenien beste galdera hause da. Zergatik jotzen du beti telefonuak edo txirrinak dutxa barruan gaudenian. Nik nahi de gaine esan hoi, ni biktima izan naiz, ez da? Beti dutxa naonian, edo txirrina, edo telefonua jotzeu.
Eta gero junda, sekula, ez ekibokatu naiz, behitatu, letxez. Dutxan hola. Bai, ikusi, guk hemen konponbide bat emango dut, eta hause da. Jendiak hainbeste burua usteula, dutxan jarri, bi gauzak, hortxe plastikotxo batekin ondo forratuta, eta, bueno, nik uste asko ze komodogo izango litzatekela, dutxatzen da honentzat, hartu eta, bueno, ez ibiltzeatik hortxea albornoza jarri eta balkon jatea toallan bila eta, hola, bueno, pasilu guztia bustita utzita, hola, eta? Bai, oso egoke iruditu zait, baina bakizu gaur egun eskalatze batzuetan txirrinak zera dauka, kamera. Baina tira ez. Baina zuk ikustezu ez behaka. Egia, ez dago ikuek ikusten. Pagadi, ze azkarra izen! Azkarra gile bai, azkarra. Konspirazioen ikerketa, Mr. Pagari. Bai. Bueno, beste galdera baten badaukauta, hau nik uste danok identifikatuko zutazatela. Zergatik beti etxean, gauerdian, isiltasunean gaudenean, soinu hau entzuten da, entzun! Bizilagunak golfean jokatzen dutela. Ez dakit zer dan, bizilagunak kristalesko begila galdin dio da erorin da, songoko begaragoi bolakin bizian laugarren pisun, ez dakit. Ni urduri jatzen eta belurra mateit. Probaren mateit. Bai, ez dakit, kan. Egia da. Maider, ze? Egia da. Bai, zuen etxean ere gauza bera pasatzen da. Egia da. Zer bat, umi izango jola, ez da baino. Ez da umeik. Ez da umeik. Pablo, zuen etxean ere bai? Noizi menka bai, haitizen daulako, zea ez, ez da tamate da, begi bat nik pinponeko pelota mateko zela, bai, eta ez dakizula, igual, muñeko ikuek ez da ere txino. Arritzekoa, bai. Beste galdera baten baukau. Beste bat. Bai, beste baukau. Zergatik, galleta kaja urdin Danimarkarrak beti kosturero bezala bukatzeue. Hau da, baina zu ilusio guztiekin jutezea galleta batzu jatea, eta derrepite irikita goraizik, harik, titariak eta oitako gauza daude. Umi kromua gordatzeko eta umi oso proposadia. Nik gomendatzet pixka bat bintzat etiketa txiki bat jartzieko jen, hau kosturero bat da, ondo, arial 36, negrita kursiba, ondo jarri nik ikusten, miopen irezera ikusteko. Ez ere, atzaparra sartutakoa. Ai, esatez, hemen galleta iketziko. Jostorratzak. Ez dezan minik egin. Bueno, eta galletakin jarraituaz beste galdera, hemen dator atxaleko galdera. Zergatik surtido kajetan galleta hau beti jangabe gelditzen da? Ikus dezagun. Zen galleta. Ikusi. Txak, hortxe, kokoana. Adiós. Oso finituria. Esteban, Bai. Ze pasatzen da? De la masa, ze, Koko ez tegu gustatzen, ez dugu gustoko eta estetikoki ere ez da. Bai, eta ni harritzen naiz galleta honek lintauta honen erderazko dizka, baina arrakasta gutxiko izan dula, hoendik egiten jarraitzeguela. Ikus ezagun beste argazki bat, hemen iparraldeko beste surtido bat bai, dela kreo dianak, hortxe azaltzen da, berriz, kokozko galleta. Hau, kokonspirazio bada, nik uste. Baina bota. Izugarria. Bai. Eta bueno, ez dakit, aske inorri ez gustatuta, ez dakit, nola eta bain izango egu telefonan, bida... Nik gustatzen zait, oiga, bakuntza bere txien partxiza bezala, eta euskera bezala, bakuntza bere txien aldun bezala, izaitu, nahi duen bezala. Ja, ze konspirazio iruditu zaizu egokiena, Pagadik ikerketa sakona egin du, ze konspirazio? Galletana, guztu jat. Zuri galletarena, ez? Bai, gure txien mintza beti galleta hau, eta pixka galdetzen atxune redakzioan da galleta gomen dala gutxina jaten dana. Ja. Nik galletana akordatzen naiz, beste, nola da puntu gorri hori ginda daukena, eta beti hori zoratzala, askena, oixiz, eta la nik... Izatea ja pasta reglero toitako eta ez da, hola, pakete plastik fikatu. Ja. Eta pasteletan borratxoa esaten diate hemen lankide batzuek. Bai, borratxoa ere, bai. Zuen etxeetan sobratu egiten da borratxoa edo? Eta rusu ere, bai. Sobratu egiten dela? Borratxoa ez dakit. Ez dakit toki guztietan ezagutzen den borratxoa. Normalean bai bukaeran. Hori azkenerako geratzen da beti. Bai. Helduenek jaten dute. Bai. Umek ez dute... Baina, bedadeak jaten jo borratxok eta itako bat eta... Eta kanikarena, hori soinuarena. Bai, hause. Bai, nahi, edo estulak, bai. Estulena, urrungena, normalagoa da. Baina soinu hau,
Bai. A ber, no. Grabatzen nahi nintzen, hau psikofonia bada. Ez da, youtubetik jetxin, beste guztien jabezela. Hau psikofonia, Edo agian, ez dago iturarik gabeko 11 edo 12 inguruan pinponeko partida. Berreskura ez dakit ohitura da denean. Bai, o... Gomuko jaten Goiko dauek. pisuan bizinaz, nik gainean, ez daukat inor. Azkenekoan bizizara zu. Ninaz botatzen da bena. Eta zuzara, orduan. Beste guztiak... Bat badaukagu, bat badaukagu. Beste guztiak amorrarazten dituena. Baina entzuten badot esango dut, psikofonia hori.